Egunon guztioi, eta, bueno, ongi etorriak, ez? Benetan, nik gaur, ilusio espeziala egiten dian prentxaurreko batean atoz, ez? Ze azkenean, Itzgorri Zegama maratoiak ikusita, ze giro duen, ze reperkusio duen, eta nola jartzen gaituen munduan, ez? Eta ez hori bakarri, baizik, eta hemen zaudeten pertsonek ze transmititzen dezuten, ez? Nik lehen urtean pandemia dela eta ezin izan nuen aurreko urte arte jun. Eta ni gehien txunditu nituena, edo gehien gustatu izan zen ambientea, eta nola herria, nola bolkatzen dan, eta ze pasio dagoen, ez? Eta niretzako, aspekto emozional horrek asko egiten du, ez? Beraz, ez dakit Zegamako herria edo zuen antolatzaileak etortzen zeatenean, edo espeziala da guretzako, ez? Prentxaurrekoa hau egitea, ez? Eta horretaz gain, nik azpimarratu nahiko nuke turismo aldetik ze reperkusio daukan edo ze interes daukan, ez? Azken finean, maratoi hau, Zegama Itzgorriaren maratoiak, munduan jartzen gaitu, erreperkusioa da, eta da, ez dakit, ziklismoan turra izango balitz bezala, edo, ez dakit, Champions Leagueko final izango balitz bezala, ez? Azken finean, jende gehienak, mundu horretako jende gehienak ikusi egiten du, eta nahi du hori ikusi, eta horrek, gu jartzen gaitu. Baina, gero, horrek daukan trasfondo atzetik, hau da, nola, hor barneka aldean dagoen herri bat, nola, hori dinamizatzen duen, ez? Eta gaina, frogaren arrazoia hori izan zen, ez? Zegamako herria, nola, biztanlegoa galtzena izan, eta hau montatu zenuten, pixkat hori mugiarazteko, eta horrek ematen du, nire ustez, lurraldean nahi dugun gauza bat, eta da, lurralde oreka, ez? Eta, aparte turismoko, barneko turismoko mugitzea, turismo sostengarri bat mugitzea, urtean zehar datozen turistak edo froga egitea, horretarako da guretzako, hain importantea, ez? Eta beraz Zegama Itzgorri guretzako kutxun bat da, eta hori azpimarratu nahiko nuke, ez? Decía en euskera que para nosotros, para este caso, para esta Diputación, el hecho de celebrar esta rueda de prensa es muy importante y muy positivo. Y sobre todo porque tenemos un cariño especial a esta prueba, ¿vale? Porque, desde luego, no solo desde un aspecto deportivo, que puede ser, ¿no? En el mundo del trail, es como una de las grandes pruebas referencias a nivel mundial. De hecho, todos los mejores corredores quieren venir a correrla y te dicen Zegama is Zegama. Eso es así. Desde un aspecto turístico, desde luego, el hecho de que una prueba genere un flujo de turistas durante todo el año que quieren venir a hacer ese circuito, a correrlo, ¿no? Porque tienen la posibilidad de hacerlo y con lo que dinamiza eso, no solo el pueblo de Zegama, sino todo el turismo en Goierri, y sobre todo que va un poco alineado con nuestra estrategia de movilizar o descentralizar el turismo en Guipúzcoa, desestacionalizarlo y llevarlo un poco y promover el turismo interior. Creemos que para nosotros es importante. Pero sobre todo también el aspecto humano que hay detrás, ¿no? De la gente que estáis detrás, que lleváis 22 ediciones en esto, y cómo, esas emociones, esos valores que transmitís, ¿no? En cuanto a voluntariado, en cuanto a la emoción que se vive, a la gente cuando vas al Santo Espíritu y ves, yo no he visto nada igual, creo que es algo muy emocionante, de hecho veis que realmente para mí es muy emocionante, y por tanto, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa seguiremos, por lo menos desde el punto de vista turístico, ya que sí es verdad que patrocinamos pocas pruebas deportivas desde el punto de vista turístico, pero son muy elegidas porque son las que realmente generan turismo y turismo de calidad. Creemos que eso es importante. Y por tanto, desde nuestra parte,
daos las gracias, eskerrak eman hor egoteagatik, gauza hauek egiteagatik, eta bintzat, gure aldetik, aldeen einean, eta beti zuen ondoan, ongo erala eta eskerrik asko. Eta berezik izuek zuei eskertu nahi dizueke, Joseba, hori alkate izan zean bitartean, zaltzean bitartean, Gipuzkoako Foru Aldundiari ematen gindigu zuntratua, eta Alberto bai, zesan ondo, ez? En finean, gainera lankide, hemengo lankidea, oia, eta, bueno, etxeak nolaz eskertzeko. Eta, bueno, orain, ez, Joseba kitzingo du, Joseba Zegamako alkatea, eta berari emango diotitza, ez? Pixka bat, 22. edizio honetako, presentazioa, eta, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, egunon, herri bat elkartzen gaituen ekimen bat, aurkeztea gertatza. Oain gontan, aurretik esan da bezala, 22. edizioa da, aurtengo. Nik uste ja, klasiko bat bihurtu zaigula. Zehama Aizkorri mendi marato jau. 2002. urten hasi ginen, eta, bueno, ekintza hau, garantzitsuna nik usteet, herrian oinarritzen da eta herria du helburu, baita ere froga honek. Orduan, zoritxarrez, gizarte honetan, zenbait balore eta indarra galtzen nahi eta gu pixka bat horiek aipatu eta azeleratu nahi ditu. Auzolana bat ipat, parte hartzea, sakrifizioa, horako balore batzuk. Lehen iker komentatu ez du, garai baten beharrak, irudimenak, ilusiok, elkarlanak eragindako ekimen badala esango nukenik. Herri txikik eguneroko borroka daukeu, egunero, geroa bermatzea. Bere zailtasuna dauzke, herri txikitan biztanlegoa dudek ez da, gelditzea nahi dugu, baina, gelditzeko ere, erraztasun batzuk eta komodia batzuk eman berren dago. Herritarra herriarekin identifikatu berren dago, herrin gelditzea nahi baldin badeu, eta geroa bermatu nahi baldin badeu. Orduan, herritarrak Zegama Aizkorri mendi maratoiaren ardatz izatea da gure helburu nagusia. Horrek, gero ondoren sortuko duen indarrakin da sortuko dituen emaitzak kontutan hartzeko. Herritarrik gabe argi eta garbi, Zegama Aizkorri maratoia egitea elitzeke posible izango. Hori asera-aseratik oso garbi daukeon pentsamentu da. Orduan, Zegamako maratoia agian izki handiz idatziko da, baina izki txikiz horren atzetik lan askoren batura dago. Esan dara zela, herritarren laguntzakin, erakundeen laguntzakin, instituzio publiko laguntzakin, enpresa laguntzaik ere bai, mendi federazioak, korrikalarik, ikuslegoa, eragile hori dana dauzke guke bide lagun, proba aurrea emateko. Eta hortaz aparte, nik uste baita azpimarragarri dela, mendi maratoia ematen parajea, Arratz Aizkorri Parke Natural hori, oso ederra da, oso politia da. Guk antolakuntzatik, aseratik oso garbi daukau eta oso kontzientziatu gare, paraje horiek kasoi behar daukaula. Orduan, gure lehenengo helburue izaten dana da, baina hor jendean dana ibiltzen da, mendi eta paraje horietan, eta urrengo gunen, gutxinez, lehen bezain garbi eta erakargarri guztia daukau lehenengo helburue. Bueno, como decía en euskera, la Maratón Zegama Aizkorri es una fiesta que surge de las raíces de nuestro pueblo, con la colaboración y participación de nuestros ciudadanos y de nuestras ciudadanas. Como refleja el esfuerzo de un pueblo pequeño en reivindicarse y buscar un sitio en el territorio, en Euskal Herria o en el mundo, diría yo. Y para ello, pues, cómo no, utilizamos el bello entorno que tenemos, el gran paisaje que tenemos y queremos dar a conocer la forma de vida de aquí y un poquito recalcar los valores que desgraciadamente pues están casi en peligro de extinción, como sería pues el auzolán, la participación desinteresada de los ciudadanos y de las ciudadanas y y creo que algo muy importante sería aunamos
objetivos y esfuerzos en beneficio de la comunidad, que lamentablemente, pues últimamente esto se está olvidando cada vez más. Lo comentado, paisajísticamente y naturalísticamente es un paraje, eso es una joya. Y bueno, como organización, el primer objetivo que tenemos es cuidarlo y mantenerlo limpio y atractivo, aunque pasen por el monte pues una cantidad de gente. Nada más, agradecer el esfuerzo que hacen todos los corricalares y toda la ilusión que tienen para estar en la línea de salida de Zegama. Y lo comentado, esaten nuena, herri bat dauka batzetik, hori guretzat oso garrantzitsua da, eta horri eusten saiatuko gara datorren urtetan ere. Eta bukatzeko, badakizue, maiatzen 12 kilometro vertikala, eta maiatzak 14 maratoia. Zegamarrok, eskuzabaleko horrengo gea, zai, munduko korrikalarik onanakin, eta munduko afizioik onanakin ere bai. Beraz, danok gomidatu da zarete, azteu gara hontan, Zegamarra. Eskerrik asko. Alberto Gato, zingo du? Argi, egun danoi. Hasiko naiz, bizkat, nik arlo teknikoa kontauko izuet, datu konkretok, ezta? Batetik, Joseba esan duen bezala, 22. edizioa izango da maratoikoa, eta 12-tik 14 egingo die, han egiten dien, asteburu hortan egiten dien, 3 probak. Kilometro vertikala 12, arratsaldeko loretan ematen zaio irterea, lehendabizikoa, eta, bukau arte. Eta gero igandeen, maratoia eta junior trail gaztean lasterketa. Izen emateko epea, datorren astelehen hilonen 16-en irikiko da, maratoiarako, eta 26-en itxiko da. 16-tik, 26-ra. Gero, 30-en irikiko da, behatzira arte, otsailen behatzira arte, kilometro vertikaleko izen emateko epea. Hori, fetxa ezberdin egiten dugu, lehen dana bat egiten dugu, baina, jendea nahastu egiten zen. Jende bat hasten zen inskripzio egiten maratoiako eta kilometro vertikala inskriptzen zen, o alrebez. Hori bitatzeko egin dugu fetxa ezberdinetan. Eta gero 30-tik aurrea, egiten dana da juniorrekoa iriki, baina izteko fetxa gabe. Hor, nola, 100 partaiditza, gehiengo bate 100 partaiditza nola mugatuta dagoen, 100 dorsal horiek osatzen dienen, izten da. Edo bestela, aste bete leheno, lasterketa baino, osatzez palima de une arte, orduan izten da. Gero, esan deuna, 22. edizioa da maratoikoa, 12. juniorrekoa, junior traileko, eta kilometro vertikala 9. urtea izango da, 9. edizioa. Gero, zozketa, bai maratoiko dorsalana eta bai kilometro vertikalana, otsailean 24 izango da. Dakizuen bezala, maratoiak dauke gehiengo bat 500 partaiditzanaga bukatuta da 500 partaidera. Egi da, eskarea askoz gehiago dela. Aurreko edizioan adibidez 10.500 eskaeratik gore eukien du, baina ezinezkoa dena da, batetik Zegama herri txikia da, bestetik Parke Naturala Zegama Aizkorri mendie da, hoi ez da errepideko lasterketa bat, orduan logistika aldetik bere arazok ditu, orduan beti garbi euki dugu, mugatuta euki bordela kopuru batea, eta hori nahiz da hainiztenuk eskare euki, hori garbi dugu, hortik ezin dela pasa. Orduan, 500 dorsal horietatik, zozketara juten dina, die 225. Horretik da zaila tokatzen. Baina, gero, 125 dorsal baita, aurreko bi ediziotan parte hartu dutenen artean, demoraik onenak kontu neugitzen dira, 25 neskanak eta 100 mutilenak, naiz da neskak 116 izan, konparaketa mutilekin, izen emateko kantitatea horre egiten du, diskriminazio positibo bat neskan alde, eta gehixio sortzen ditugu. Nik uste, zorionez, egia da baita juniorrak adibidez, bai ikusten dela, juniorre porcentaile altuena mutiletan neskana mutilekin konparaketa da, juniorret dago horrek, etorkizunei begira, ilusio pixkat ematen dio esateko, igual neskak poliki-poliki berdintzen jungo dien mutilen pareola, kopuru aldetik bintzen, ezta?
bueno, hola dago egoerea, egia da oindio kirol berri bat dela neurri baten, da orduan horrek bere eraginak baditu. Ibilbide aldetik, inongo berrikuntzaik ez dago, aldaketaik ez dago. Maratoia beti indan lekun egingo da, kilometro vertikala berdin, ja juniorra ere berdin. Juniorra, jakin gainenoteko, 16 urtetik 18 bitarteko, neskamutilen dako, dago irikita. Gero, aipagarriena die baita, pixkat, olako proba batek beti sortzen ditu, esan dezagun, zeak, ezta? Plastikok eta residuok esaten den, ezta? Orduan, hor ere, esfuerzoa urtetik urte egiten egia, adibidez, baliatako publizitatea plastikozkoa elimina nahi nahi dut, eta izan ditzila, trapuzkoak eta urren urten balioagarri izateko, eta berdin, ibilbideko balizajen egiten dugu berdin. Osea, lehen plastiko pusketa jartzen ziren lagartxo batetik, edo hori dara fuera kenduta daukeo, ia igaz ez gendun horien, egin deuna da, bide gurutze nagusita nola fletxa batzuk jarri, nabarmen, eta bestela, mundu mendizale guztiek eta korrika guztiek dakien bezala, han urte guztiek markatuta ondolako borobiltxo hori batzukin, ibilbidea zein dan jakiteko. Orduan, hala ere, zero, imposiblea da, zati kontroletan, da habituallamentutan, da bideratu inberrik horreglet, han bai jarri bara izaten deula, adibidez Santo Espiritun, esan duzun bezala, izugarrizko ikusle pilia jatzen da, nolabait neurrie, nunbaite mugatu barra du jendea, bestela, korrikalari pasatzeko, utziko hainbesteinoko animatu behar horrekin, ez da? Eta, bueno, holako leku batzutan, bai oindi hori ditzen dela zehose, baina, aldan gutxina. Gero baita, botilak adibidez, egiten dituguna berziklatu, eta botila gutxo horikin egiten dena da, danak partikularki zein, eta eskolako umentzako boligrafok egiten dira. Osea, ia egin da, aurreko urten, bintzat, zerbait egin ez da. Eta gero, Josebak aipatu duen bezala, ikusle aldetik ere, eta hori arro sentitu behar dugu Gipuzkoarrak, eta afizionatu guztia, baina, Gipuzkoan egiten den, Zagaman egiten den. Orduan, harrigarri da, inbeste milaka ikusle eta afizionatu da, ondorenen, karrera bukatzen den, pasatzen denen, da talde bat osoa juten dana, rebisatzen ibilbide guztie, eta zaborren batzuko balima gare, o enbase batzuko jasotzen. Holoxe eskukara bilduzan egaz. Osea, uskeri bat, harrigarria da. Ze, jendean, arlo hortan ere oso motibota, eta ni horrek sentitu eraitena oso onda. Gizartetan sentitu eraitizu, gauza batzuk behar ditugu lako. Eta, hori, gero, aipatu baita, bukatzeko, karo, lasterketa guzti bezala, indarra hartzen dikozten bezala, mediatikoki dauz da gehiago, igaz egin duen, irudik zuzenen eman ziren, 4 telebista duritan. ETV-en, TV Irun, Katalanen, Teledeporten, eta gero YouTubeko hainbat katetan. Zuzenen irudik eman ziren, egia da, lehen komentatzen ditu den bezala, eguraldik izugarrizko eragini daukela horrek. Hori guk jarriek egun mundu undan ilusio eta guztie, baina gaur adibidez da bezala biboldi bat, aizkorrin baldin badau, eta dorronak ezin du irudi polit bat. Zati ez da zer ikusten lainoa besteik, ez da. Hori ez da gure esku, beti eskauko dugu aldan iboldi argientxo nahitea, eta, baina, saiatuko gea bezi egiten, eta streaming horik eman zien baita aipatu 4 hizkuntza ezberdinetan, euskeraz, katalanez, gazteleraz eta inglesez. Mundu guztiako, eta 900.000 laguneta iritsi zen, eta bada, karrera herritxik bat izatzeko, 900.000 laguneta iritsi zen, irudi horik zuzenen, eta, nire uste, arro sentitzeko dela, eta danondako ona da. Esan duzuen bezala, egie da, korrikalari gerak esaten digute, eta nire askok esan diate, Kilian Jornet berandi hasita. Zegamak daukela nortasun berezi bat. Horretio, berak jarri zuen, zegama izte gama.
Nortasun hori eutxi behar diogu, Joseba esan duen bezala, guztien. Egia da, lasterketa oso ondik darrela eta munduen. Baina, dan aldi antolakuntza profesionalak dan, hori nabaritu egiten da. Horrek ez dauke sentimintu aldetik, ez korrika egiten duna eta ez ikusten duna handako, ez dauke mezu berdina. Eta hori xe, mantenu. Nio, zoe galderan batein, ez da zeuzei buruz, nintxe dena. Hori da, baita. Baina bosteun bolontres gertu. Gauza batzuan da hartzen eta bestean hartzen izugarria. Egi da baita, eta gore ipatzekoa da, mediatikoki indarra hartzen jundan araberan, ikusleak eroz gehiago etortzen zaio, baina zegama ez da hundigoa. Zegama berdina da tamainoz, ez da? Dauzken kotxe kopuru kaitzen dienak. Izugarrizko lanak egiten ditugu, udaletxe aldetik, laguntzaile alde guztietatik, igual kotxeek uzten die inguruko herritan, autobus lanzadera jarri, baina, klaro, ez da bakarrik herrin, mendin berrodin gertatzen da, San Adrian azpiko aparkalekutan da. Hor, adibidez, izugarrizko laguntza ematen diuna ertzaintza berare da, eta zoriontzeko da, eta estimatzeko da, hori aipatzeko da, erak patrulla ruraletako gauzeak, ematen dioten, baina bolondres batzuk gehiago bezalaxe dira. Osea, sentitzen duek gu bezalaxe. Eta hori oso garrantzitsu da baita, zati hori ezpaizu antolatzen, sortzen da kaos bat izugarria. Eta, alda neurri, horixe zeituko dugu antolatzen, eta horixe. Baina bolondresetatik, desde luego, eskarea daukeu, kasi dorsalak baino gehiago. Hori da estimatzeko da. Bai. Bueno, eskerrik asko.